Mendebaldean oso jakinmina sortu du Txinako gizarte kredituaren sistemak, pertsona fisikoei aplikatzen zaien aldetik batez ere, baina gure proiektuaren ikuspegitik gizarte kreditu korporatiboa interesatzen zaigu, hau da, enpresei aplikatzen zaiena. Ikuspuntu horretatik, sistema hau enpresen erantzukizun sozial korporatiboa bultzatzeko tresna gisa ulertu daiteke. Oraindik fase esperimentalean dago, baina kreditu kalifikazioko sistematik abiatu da eta enpresen jarduera sozialki arduratsuaren irizpideetara egokitu da. Pizgarri positiboak eta negatiboak txertatuz, enpresei dagokienez. Sistema honek hainbat alderdi hartzen ditu kontuan. Lehiaren aurkako jarduerak, legez kanpoko zerga praktikak, kontsumitzaileen eskubideen urraketak edo ingurumenaren aurkako jarduerak, bai eta gizarte erantzukizuna duten ekimenak ere. Hala nola dohaintzak eta bestelako ekimen sozialak, kalifikazio txarrak jasaten dituzten enpresek 3 hilabetetik 3 urtera arteko iraungitze aldiak dituzte. Eta modu honetan, zerrendatik ezabatu daitezke edo informazio negatiboa zuzentzeko aukera izan dezakete, gaur egun. Oraindik esperimentazio fasean dagoenez, bere eraginkortasuna eta bermeak baloratzeko zailtasunak daude. Mendebaldeko administrazio tresnekin alderatuz, zalantza sor daiteke nola ezarriko diren berme mekanismoak, zer kontzeptu negatibo definituko diren, nola aplikatuko diren kasu zehatzen gainean eta baliabideak zehaztuko diren. Ondorioz, oraindik ezin da zehazki baloratu sistema horrek eraginkorra den ala ez. Hala ere, enpresen erantzukizun soziala bultzatzeko tresna gisa bere potentziala egiaztatzeko, sistema finkatu eta fase esperimentala gainditu behar du. Baita denbora nahikoa eman behar da horren ondorioak eta inpaktuak neurtzeko.